Egun hon Euskal Telebistako herri kiroltzaleok zuzenean Iruñatik aspaldiko lagunok esan beharko dugu, 3 hilabete luze badira, koronavirusa gure bizitzan sartu zenetik, azkeneko zuzeneko kirol emanaldia Euskal Telebistan, martxoaren 8an izan zen Bizkaia Bilboko talekutik eta gaur berriro ere hementxe gara, bueltan Nafarroa arenan esan da bezala eta protagonista handi batekin. Iker Bizenterekin, helburu bikoitza duen saioa, batetik helburu elkartasunezkoa, Nafarroan bada, Zima izeneko zentro bat koronavirusaren ikerketan lanean ari dena, eta Bizenteren helburua batetik sosak biltzea, dirua biltzea, koronavirusaren ikerketan laguntzeko, eta bestetik kirol mailako erronka, helburu garrantzitsua, 14 erdiko albait lasterren, ahalik eta azkarren ebakitzea. Benetan, ekimen txalogarria Iker Bizenterena. Eta, hoi bezala, gure ondoan, hementxe daukagu, hau ere, aspaldiko laguna eta aspaldiko 3 hilabete luzez ikusiz garelako, Jose Etxebeste, pozten gara, egunon, zer modu zitxialdia? Bueno, ondo zamarko jo. Mendialdien da egon gaituk eta nik uste nahiko libre izan du dela. Eta bazarrean, terreno buskate batzako eta antxea gora eta bera antxe bila gaituk. Ongi, Jose, orain serioago jarrita nahi bada eta gure harreta guztia Iker Bizenteren saiora ekarriz. 14 erdiko, asko hitz egin da, aste hauetan, zenbatean bota ditzake? Bueno, zenbatean bota ditzake, nik nire etzakite beren hitzein behakin, etzakite zenbaten gora bera, baina nik uste nik jortzen dit 24 minutun hortzi biliko. Eurrunak, guztuko atatzen azizke bintzen nik uste 24-25 minutun horri biliko litzakela iruitzatak. Aste honetan, Iker Bizenterekin egon gara, eta esan dugu, egurra iratitik, ekarri duela, ikusi behar kezka puntu ere baduela, 12 herritan, hasiko da saioa, segituan, argituko zaizkegu zalantzak. Euskal Telebistako lantalde zabal bat, etorri gara gaur, eta gure artean dugu, azkeneko urte bete honetan, hainbat eta hainbat elkarrizketa, han eta hemen, egindako lankidea, hanen burua mendiaraz, gurekin izango da, gaur formatu berrian, eta uste dut gainera ondoan, dagoeneko protagonista bat baduela. Egunon, hane zeuri ere. Egunon bikotei, egunon ikusentzuleok, ilusio berezia egiten du horrelako erronka batekin berriro ere zuzeneko ikuskizunetara bueltatzeak, eta hementxe daukat aldamenean Juanjo Lasarte, Zimako ikerlaria. Beno, Juanjo, Ikerrek proposamena erakutsi edo esan zizuetenean, zuzenean baiezkoa? Bai, baiezkoa izan zen, bai. Oso polita izan da ikustea nola gaurko erabaziak ikerketa hau laguntzeko ematea oso polita izan da. Bueno, eta zer da ikertzen duzuena? Eser esateko koronavirus dauke azal bat bezala, da orduan azalen puskeak hartu dugu, laboratorioan fabrikatu egin dugu, da orduan puske horrekin xaguk injektatu ditugu eta ikusi dugu puske horreik koronavirusen kontran defensak esnatzen dizugula. Eta orduan horrekin nahi dugu txerto bat egitea koronavirusen aurka. Beno, eta galdera garrantzitsua, ikusleek nola egin ditzakete ekarpenak, nola lagun dezakete? Badaude 3 forma, bizun, gero bankun kontua bat badago, da gero helpify.es badago beste tokia, nahi baduzue diru emateko, eta guk gure hobena egingo dugu. Eskerrik asko, Juanjo, zuen lanagatik eta gaur hemen gurekin izategatik. Eskerrik asko eta eskerrik asko hane, zeuri ere, beraz, Euskal Telebistako ikusleok, herri kiroltzaleok, izan gogoan, 3 modutara egin ditzakezuela ekarpenak bizun bitartez, helpify.es weborrian ere bai, eta azkenik iruditan ikusten duzuen kontu korronte zenbakian. Eta esan behar dugu, gainera gaur Euskal Telebistan dolu eguna dugula, urte luze zuzeneko emanaldietan gure ondoan ibili den lankideak agur esan digulako, betiko eta guri doluminik eta gure ezarkada handi bat Luis Ugarte buru zenaren sendiari. Iker Bizente dagoeneko, ez da oraindik plazara etorri, baina ari da, hortxe barruan, Jose, zerak egiten, beroketarik eta batzuk, eta egiten, eta esan dugu, ezin izan duela,
nahi bezala prestatu, eta orain ikus dezagun Iker Bizenteren inguruan prestatu dugun bideoa. Arazoren bat da, hor, bideoren batekin, kontua da, Bizenterekin, egon garela, Jose, saio asterako, eta urduritasun puntua, antzematitzaion, tentsio puntu hori, nabarmen, bere keinukeran aurpegien. Bueno, dudik ez zeok ez, tensio puntu boi bertik, eskolai batek plazea etortzen den gara dien, nahi zibaldek erakustaldia bat alemai joare tensio puntua beti izaten dek ez, da nik uste holako lan bat den gara dien, oandik nik uste gehiago. Bueno, uste dut bideoa prest dagoela, eta nahi duzunean lankideok aurrera. Tira ahora. Ahí va. Venga. Rojo. Mendi. Eche. ¿Se va? Y deja. Pena merezi izan du bai. Ea zerrera egiten diogun gure gauko protagonistari. Hemen guztiorekin da. Duela hilabete koronavirusa sartu zenean. Ez du da bere ordua. Ea berotasun hori, ea pabelloia. Notatzen da. Iker Bizente Saralegi. Bihar 23 urte. Beteko ditu. Otsagabian jaiotakoa. Daniel Aita eta Eneko Lengusoarekin batera, Euskadiko Federazioko herrikioletako epaileek dira proba kontrolatuko dutenak.
hor da plazan Angel, bere izango da plazako epailea, eta esan bezala, 14 enborreko reto solidarioa hastear da. Dagoeneko prest, Iker Bizente, orentxe, ekin dio 14 kanardiko lanari, lehenbiziko egurrean, eta Jose Etxebeste, egurrak goitibera miatzen, ikusi zaitut, ze itxura hartu diezu. Bueno, itxura ez eur poluritek ematen die, kolore hori egin, da nik uste saiatuko zela dudik ez zeok, eta hala inberdik gaina, aldun eurrik hobena egartzen, hala ere begustuko igelezitu bateako, baina nik uste ez eta giruitzen inungo arazoik gana izango dunikan eurrakin. Iratitik ekarritako egurrak, hain zuzen ere, burdin zokoa, izeneko gunetik, horre iratin eta hasian eta bizitan, gili baldin bazarete, iratiko lurretako Andre Mariaren baseliza inguruan, handik ekarritakoak, eta lehen ere aipatzen hasi gara, Iker Bizenteren datuak, bihar, 23 urte, beteko ditu, Otxarabien jaiotakoa, eta dagoeneko, lehenbiziko kanardikoa, bukatzea, baina laizter, ezta? Bai. Leheko barren orten ez da bi golpeta, hoi bukote merdikoan. Hor zer du, adarko eskorren bat edo? Zerbait hemen gara, baina ez ez. Lehenbizikoan minutu eta 14 segundoan. Minutu bat eta 13 segundo honeta eziko egurra. Aitak dio, beran tiratzeko eta biran tiratzeko. Jose, aipatu beharreko beste kontu bat. 14 kanardiko zaioa, hautatu du Iker Bizentek, horixe, lehen hasi gara esaten, koronavirusa etorri zenean, egurri gabe harrapatu zuela, gero, kanpoan erresistentzia entrenamentua egin ezin, mendira joan ezin, bizikletan ere ez, Iruñean, TDN zentruan ere aritzen da, horre prestaketa espezifikoa egiten, ezin izan du, nahi bezala entrenatu, eta 14 kanardiko baino gehiago izango litzateke behar da. Bai, seguro asko bai. Bueno, hau esan berdik motila zintzua dek, eta urte guzin ondo prestaute otan da motila dek, ni beti alez hautu jau. Eta ez ikuste hortik arazo handik izango li, baina beak nahi bezala gauzak ingabe, seguro asko torriko garonean. 14 batetik horregatik eta bestetik 14 kanardikotara barkatu Donostiako Trinitate plazan urtero urrezko kopa jokatzen da, erreferentziazko saioa da eta nolabait ere horri heldu nahi izan dio Iker Bizente. Bai, ez zeok, referentzi bezala hartu zerbaiten referentzia berdik ez beste zehabat etorrik garbertzein da referentzio bezala hoi hartu di, baina nik uste gaur lan bat ikia etorri talau eta ondo ingo di gaina. Bere marka jartzen. Ea, bigarrena, 2 minutu eta 45 segundoan. Zeuk esango diguzu, Jose, zer moduz hasi den? Hasi nik pentsatzen du bezala ez, aurrenetik ez ega zipurruztoka martxa bat hartu dik, eta nik uste lan bat itxeko, marka bat itxeko nahi balin badu, aurreneko eurretik azkeneko eurrea, bere linea marka bat amartik ez, ez dik hazi behar aurrenekoa 40 minutu azpitik bakitak bat eta 30 junta ez di bate bale ez, ne iritziz hasiek bat 15, bat 16 horri eustea jungen ne iritziz. Lankideok ez, ikusleok hortxe, pantailaren ezkerreko alderdian, Iker Bizenteren, bihotz taupaden frekuentzia ikusten dugu, une honetan 168 minutuko, emanez, hoxe zarritasuna, eta 191 zer dan, gehienekoa, maksimoa, 195, horixe esfortzu proban, aurten, gehiengoa, langa hortxe jarri du, eta une honetan, bere, errendimendu maksimoaren 191an Iker Bizente. Normalena, pixkanaka, horrek gora egitea izango da. Bai, hemen dute aizkolaritza munduan arpegi ezagun bat eta gainera Iker Bizenteren osaba dugu Migueltxo Saralegi. Eguerdion. Bai, eguerdion. Bueno, Migueltxo, herrikirolak bueltan dira eta erronka handia ere bai, zer moduz ikusten duzu Iker? Bueno, nik uste behar bada ez direla baldintzaik onenak ez, esan zuen koronavirusera jetu zenen neurrik abeztegoa hori. Baina, bueno, geho pixke, prestatzen da jo izan da, eta nik uste momentuaren arrautuko zula.
Gaina alde batetik, ongi dago pixko bate asteko herrikiroldakin, ze hor gaude, abandonatuta. Gozatzen ari da Xabiko Eta zer litzateke marka hon bat? Ez dakit, ba, 8 minutu, nik ez dut izan asko entenditzen, gero, ba, bueno, 8 minutu, hortxe, bueno, ikusin beharko da, ongi responditzen duen da, eta, a ber. Osondo, eskerrik asko Miltxo, gero arte. Jose, esan du, eta ez du esan, 24 hasita esaten ez du borobildu. Ez, baina, emate zein, ja, pixka badakila, ja. Bueno, laugarren egurrean, Iker Bizente. Lehenbiziko, erdia osatzen. Hortxe bi aizkorarekin ari da. Bai. Horentxe iteak eman dio. Kanpoko aizkora. Aizkora gertel luzea. Hau zabala duena. Horre matxetetik ere, Jose, Pixka bai. Horrein badirudi, erritmoa pixka bat jetxe egin duela, Jose? Bai, baina goitik, aurrenetik bizizioa ziote da, baina beti azalako asko egin nahiko ritmo antzu ebitzen digune, baina eman tira itezeko asko eta oideko horrek garrantzitsuna. Lehen aipatu dizuegu, bihotz taupaden frekuentzia maksimoa 195. Erdilanetan, orain urrena proba egin zuenean, 195. Eta jeiki eta gorputza lasai dagoenean, atxeden hartzen, 36. Hortik atera kontuak, Bizenteren bihotzaren tamaina. 6 minutu eta 9 segundo. Denbora. 5. egurrean, Iker Bizente. Duela hilabete egin genien bisita, Otsagabian, dagoeneko entrenatzeko baimenak eta eman zituztenean, gero, gaurko saioa bukatzen denean, ikusi ahal izango duzue, herrikiroltzaleok Bizenterekin, grabaturiko ordula ordeneko, elkarrizketa, eta han besteak beste, baldakizu zer esan zigun, Jose, 80 edo ez da gizemata aizkora baute dituen, eta ia denak ezagutzen dituela. Gertanetik heldu, posible alda. Bai, zeuro asko bai. Eta emeste askoetatik gainea, obena beuzez obenare, zeuro asko jakingo dik zein dun. Ara, hause, inork nahi eta espero ez genuen laguna. Alare. Azkar pasatu eta? Bai. Baina berriz asko aldaketa bat, klaro, bazpare guztokua kendu indik. Eta gero, aharretako asko bazak aldemenien eta launtzaliege horrek asko itzezeok. Gerature egin gabe ari da, normala da bizela. Bai, ez hau ez ditugu, honek normali emitze txapelketan da, oain arte beti ikusi duenetan beti hoixi indik ez. Hasita buka, martxa bat hartu eta zeitu. Kanpoko aizkorarekin, Jose behar bada, sarriegi, ez da ari da jotzen, erritmoa ez da handiegia, baina oso goiti botatzen du. Eta orain aizkora, barruko aizkora hartutakoan, orain altxatzen du erritmo honek. Bai, eta ez zaga txiki barruko eskoi, arritzen izenak egina, ikusten nahi izenak, azaleko askoakin lan asko usten dula. Beste adar bat bai, hor, pasadu, 8. minutua oraintxe. Proportzio honetan, erdilanak zenbatean egin dituzke. 12 minutu pasatxoan. Hortian zaila beste bat. Oraintxe. 8 minutu eta 10 segundoan. Partzialak oso onak dira, Jose. Bai. Partzialak oso onak direnez. 6. egurrean Iker Bizente. Lehen, aipatu dizuegu, Trinitate plazan jokatzen den, proba erreferentzia moduan, hartu duela Iker Bizentek, eta han, Trinitate plazan, denborarik onena Donato Larretxearena da, 1989 da, 95ean, 27 minutu eta 17 segundo. Baina, esan behar da, baldintzak, ez direla izaten, Trinitate plazan urrezko kopan, marka egiteko modukoak, nolabait ere, aste honetan ez alaparta pixka bat, izan da, baina hori Ikerrek 14 hartu ditu ura erreferentziazko proba delako, eta Donatok markarik onena, Trinitaten 27 minutu eta 17 segundo, baina gero, badira, hainbat eta hainbat, eskolari, apustuak eta egin dituztenean, 14. kana erdikoan, denbora, Donatok orduan baino, bajuago egin zuten. Eta horra azkarrena, Harria Bigarrenaren marka da. Hain zuzen ere, oraintxe izango dizuet, 1985ean,
21 minutu eta 24 segunduan ebaki zituen Harria bigarrenak. Hoi kanardikota junta. Hoi kanardikota. Hori. Eta beste alde, esan dezagun, Iker Bizenteren markarik onena, antxe, Trinitate plazan, 14 kanardikotara, 30 minutu eta 11 segundotakoa dela. Gaur zuzen bidean, hobetuko duena guzen. Bai, niretzako bai, eurrake behakarri txiketak launtzalieke bat txiketak horre beti... Seigarrena, markatu goxe, seigarrena, 9 minutu, eta 59 segundoan, Barka dankideok, badut hemen beste protagonista bat. Jon Azkue, Bidasoa taldeko, Eskubaloi taldeko kapitaina. Zer modu zaude? Kaixo, ondo. Hemen, egun handi bat izurtatzen. Beno, goi mailako kirolarientzat, etenaldi bat eta gero berriro ere txapelketara itzultzea ez da erraza izaten, ez da? Ez da bat ere erresa egia esan geldi otia asko nabarmentzea. Baina argi ikustea Iker ez dara geldik egon, ze gaur erakusten nahi den indarra, ez da geldi ondan kirolari baten indarra. Beraz, uste duzu Ikerrek gaur jarri duen erronkan marka ona egingo duela? Bai, nik uste baietz, gertu bilikoa, baina baitare erronka solidario honen helburua hoxe da, diru hori biltzia, eta egia esan nik uste oso fuerte ikustetela, eta ia haber lortzen. Jon, eta zuek jada datorren denboraldiari begira? Erdiak eginda izango ditu. Liga oso gogorra izangoa, bi taldege izango gea, 4 partidu gehiago, Europako partiduak ere hor izango ditugu, eta egia esan denboraldi ilusionante bat aurretikan, baina bai oso gogorra batez denbora gutxi izango dulako eta partidu asko. Zorte honen eta animo, Jon. Oso ondo, eskerrik asko. Zuri. Jon Azkue, Bidasoako kapitaina. Baloi jokalari aparta. Horra, Iker Bizentek, Laster, Lanerdiak osatuko ditu. 12 minutuen bai. Eta, horra, azkeneko esfortzu proba egin zuenean, Lanerditan, 185, horixe, bihotz taupaden frekuentzia, ez da urruti izango, 7. egurra, goitik, hor puskatu egintzaio, 12 minutu azpitik. Hortxe. Ia Iker Orentxe, 11 minutu eta 51 segundo. Erritmo honi eutxiko balio eta hipotetikoan ari naiz, 24 minutura joango litzateke. Bai, nik uste ritmo honi moain eutxiko zeok eta nik uste pentsatzen dit zerbait geixo azkeniko bi kanerdikotan pixkate ritmo aldatu ingo dula. Eta hor segundu azuk harrapatuko ditula, eta nik izan dut bezala hortxe 25 minutun hortxe jotzen dit, eta nik uste 24 minutun ebak ingo ditula gaina. Ohikoena, eta ia beti, ez dut beti izango, gertatzen da bigarren erdian, lanaren bigarren erdian, denbora gehiago behar izaten da, honetan minutu bat bi gehiago. Baina hori izaten da txapelketa batien, apustu batien, tope jute izelako, baina haudek marka bat jartzea ziek, eta honek lehen esaten den bezala aurreneko 7 kanerdikotan lana kristona indak, behera etotzeik horrek ez dik mezi horrek nik uste dana kontrola eta emerdula eurretik eurrea denboa berdine pasi ez. Gaztea izanagatik honek badaki ongi bere burua neurtzen, eta bere indarren berri ere bai. Zer moduzko aizkorak eta darama? Ondo aidek, oso ondo aidek. Oso ondo. Askotan ikusten ditugu, apustuetan eta abar, eskolaria, Jose, azken aldian, 3, 4 eta 5 aizkorekin ere bai, hau birekin ari da. Bai, baina... Bikin bakarrik. Marka ine bali madu berriz alai berko dik. Hor oinbikotan da, beti izan dek, oinbikotan da marka egin dianak eta 3 eskoak egin dibiltzen danak eta marka iteko hoi askoak egin dituk. Hor azaleko eta barruko eta han segi berdik lana, eta ordu bai kontuin berbat jok hor 2 eskoak egin da kanbioan gaina, lehen balian zenbait azkar hori dugu. 8. egurraren 2. erdia. Porteetan, epaian inolako aitzekiari gabe. 13 minutu eta 57 segundo. 9. egurrean, beraz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 falta ditu, Bizentek. Lehenbiziko 6ak, 10 minutuan. Erdibitu ditu, horixe, 24 minuturen jiran ibili daiteke. Nik uste baiet, nik uste azkeneko lehen esanetena, azkeneko 2 eurretan uste derrimua pixka kamietu ingo dula. Beste eskolari bat ere badu ondoan, ane murua mendierazek. Aurrera nahi duzunean. Alaxea, Irati Astondoarekin gaude haure arpegi ezaguna dugu Ibon. Beno, Irati, zuke aizkolaritza munduan ulertzen duzu, marka ona egingo aldu Ikerrek, nola ikusten duzu?
Bueno, ikusten danez oso ondo doa, ez? Denporetan denpora barruen doa, eta pentsetan dute errekorron bat egingo dauela. Ausartuko altzinateke zenbakiren bat esatera? Ba, ez dakit hortik entzuten da 26 inguru barruen sartuko dela, eta bueno, ikusiko gaber. Eta zuek plazara bueltatzeko balduzue egunik edo balduzu buruan beste erronkarik? Bueno, erronkak beti dauz eta gogoa bebai, baina ez dakit, segun eta zelan doan asuntoa, ez? Esperantzea aliketarinen plazaratutea da, baina, bueno, ikusiko guzelan doan. Eskerrik asko Irati, gu desiatzen gaude zuek berriro plazan ikusteko. Eskerrik asko zuhori. Irati Astondoa, Urrezko Aizkolaren, azkeneko edizioa, irabazi zuen, zean uritarrak, eta mentxe gainera, Jose, Iratiren belaunaldiko hainbat aizkolari ikusten ditugu. Beste, Mikel Larrañaga, Eneko Otaño, Txikia Laugarrena, Ugaitz Mugertza ere bai, eta etorri nahi zenean, Larrañaga eta Otaño, sentitu ditut, 24an baietz, 25ean ezetz, hortxe ari ziren. Ez ezkotan bezala, ari ziren. Ea, 9. Beste bi kolpe, bat, ez gutxiago. Iara osatu, azkeneko erdian, bai! 15 minutu eta 57 segundo. 9. Gaizteko potatzeko 2 minutu, borobilak, behar izan ditu. Margarrenean, orain bai, Jose, hasieran lehenbizikoa, minutu eta 14ean, bigarrena, minutu eta erdian, minutu eta 40, pixkanaka, 9. hau izan da orain arteko, denbora gehiena, 9. honetan, behar izan du, eta behar bada, probako uneri kritikoena, hause, izan dezake, Ikerrek. Bien bitartean, normala den bezala, bihotz, taupaden frekuentzia, pixkanaka, gora dator. Hori seinale hona da. Motela alditxoa, Jose? Motela alditxoa, baina paia gehiagi, netzeko, nahi guztua ez teke, ez bala gehitxo sartzezeko hor lentxio pixkat hilera eman betxuet. Gehiagi jarten nahi deke hor. Eta bi aldetatik gaina, Zer iruditzeta izu? Ezpala estutxo hartzen duela? Ez, hartu ondo itendi, baina horre ezpala gehixio ziberlegi hilera eman da, ezpala dana jan itezio. Geratu ere egin gabe ari da, Bai. Gogoan dut, 2017ko Euskal Herriko txapelketaren finalean Donostian, orduan trago hartzera bitan, geratu zela, etzela geratu, gaur ez dago hemen halako konturik. Geratu ere egin gabe ari da. Serio demonio, Iker Vicente. Horregoan bugetin berde gaur horrek. Bejon deiala motel. Margarren egurra beste... Espiko barren horretan beste bat, Jose, o beste bi, beste bat, gardik. Oso gustu. Olentxe. 17 eta 43. Hau azkarrago. Minutu eta 56an. Lau egur. Geratzen teizkio. Horein bai, Jose. Horein denboren partzialak. Azkeneko bi egurretan. 2 minuturen. Girakoak dira. Eta 24 minutuan ebakitzeko, esate baterako, 6 minutuan bota beharko lituzke, azkeneko 4 janardiak. Berrimu aldatu berrazeka, bestela zeok, oitela obintunak itzigen. Horre, pixka bisitxoa ziorko dik. Gero berari galdetuko diogu, baina iruditzen zait orain zertxo bait lotuxeago dabilela, eta hori ane muruamendi arazen ondoan dagoen, aizkolariak jakingo du aurrerane. Beno, Mikel Larrañagarekin gaude, zuk bai, izango diguzu, zenbatean moztuko duela uste duzu azkena? Bueno, ni pentsatzen euro ere, ez dut igual haino ondona ere ikusten da, ni pentsatzen otaos bat minutu ingurura harreman guala. Egurra ona dela esan duzu, baina Iker bera pixkat sufritzen ikusten dugu orain. Bai, euro pixkat, emamerregue ikusten ez. Pixkat, jode, txar-txarrar ez da, baina pixkat emamerregue, barrunda pixkat emamerregue ikusten da, bueno, normala, sufritzi ez. Demo hortan ebe, emerra gotea.
Zuzeu plazan lehiatu zara Ikerrekin behin baino gehiagotan ondo ezagutzen duzu, eta ausarta ere izan da, ezta? Koronavirusarekin geldi egon eta gero horrelerako erronka batekin itzultzea. Bai, ez, azkenien, hainbeste demora geldi egon da, ez joi da zer, hainbeta kontra joik ez dugu ezun nire, etxin, errezo garrutea beti, ez da, oinolako pea, lan, itea etortxie, be, partetien, ausarta izan da, bai. Ikerrek bere erronka jarriko du, eta zuek apusturen bat edo erronkaren bat egiteko asmori balduzuen? Bueno, urti bukatzea ikusiko, ez? Asunto hori pixka garbitzea aldin bata, zehoze plateolek igual, ez? Eskerrik asko, Iker. Bale, ez, Ikerrek. 9 minutu eta 52 segundo azkeneko egur hau, 11garrena erdibitzen, 2 minutu eta 9 segundo behar izan ditu Iker Bizentek, orain arteko denborarik motelena, hause, 11garrengo honetan, eta niri ere, irudipena horixe dauka, Jose, nik ere. Pixka bat, orain lotuxeago ari ote den. Bai, goitik eta aide golpe ondia egin, baina golpiak pixka ritmo pixka geixio nik eskateko nintxugek. Golpe hona ematen ondo zeu, baina netzako nahiko moteltxo bezala. Lehen aipatu dizuegu, rankinean, nolabait ere, Arria bigarrenak zidemuna behar izan zuen, 21 minutu eta 24 segundo. Mindegiak ere bai, 21 minutu eta 23 segundo. Mendizabalek, 22 Angel Arrospidek, 23 minutu eta erdi. Donatoko 24, Mario Lazarastik 25 minutu eta erdi. Arria bosgarnak berak, 26 minutu eta 2 segundo. Eta gaur, horrezko rankin horretan, Ikerrek bere izena jarriko du, baina zalantzarik ez dagoena da, orain arteko bere denborarik onena, hori Jose onduko duela. Bai, hori du digitzeo. Bigarren egurrean. Vicente Saralegi, horra, goitik oraindik ere. Eskora botaz. Eta karrotzeko eta arrotzeko dio. Eta orain, eta hau ez da, seinalerik onena izaten, Jose, begira, bihotz taupaden frekuentzia, 186an geratu da, eta hori, esfortzu proba onenak egiten direnean, maksimora pixkanaka, etorriz, iristez etortzen da. Gero izango dugu Ikerrekin hitz egiteko aukera, baina nik irudipen horixe dauka. Eta orain berriro ere begira, 12garrenean, denbora, gora, 22 minututik gora, pixkanaka, gero eta gero gehiago hori zaio kostatzen. Baina egurrak esan berdik, ez zialat, hoi baina euro biak eskik, Jose, Mikel Arrañagak esan digu, egurrak etzaizkiola, puntakoak iruditu, zure iritzia jakin nahi dut. Ez. Desberditazuna pixka batzakek, baina hola, ona hausten eurrik ez dut enak ikusten nahi, nik pentsatzen nahi eurrak kalia ez handik hobi egarriko zutula. Baina hau behare eurra pixkate eman berreko eurra dana izaten da eman berrekoa, baina nik uste ez duela eurrakin genegi asmatu. Ia motel, behon deiala benetan, oriontzekoa egin duen alegina, herrikirolak hause behar du Jose, formatu berriak, odol berria, grina eta izkora barrutik bizi duena, eta hori badakar, Iker Bizentek, sarrerakoan ere izan dugu, txalogarria, bere alegina, ea orain, zenbatean geratzen duen kronoa. Azken aurreko egurrari, lehenbiziko erdiari zaio egiten. Orain bai, Dioztopaden frekuentzia gora doa. Zer diozu, Jose, buruarekin keinuko ikusten zaitut? Hor behiko barrengo golpi horre zerzenetik eta ez taloi dana jartia. Hor balantzatxoare bai. Eman dio zuenekok, kanpoko aizkora. Aizkora kutu nahitak ere hori sedio, arrotzeko. Eta horrendik ere, Jose? Horri zio samarra arrotzeko. Bestela nahiko joten dek. Gehiegi? Gehiegi ez, baina arrotzo esaten baina handik horre amanaztek eta ez dik horrek. Hoi gorra nahikoa joten dek, bestelare. Nafarroaren atik ari gatzaizkizue, zuzenean. Koronavirusaren garaiko, lehenbiziko, zuzeneko, kirol emanaldia duzue. Iker Bizente, Txagadiako gaztea. Amalaukana erdiko albain lasterren ebaki nahian. Zer du beste pinportako eskorra bai, eguro regoran. Pasa du.
13. hau bukatu, eta azkenekoa geratuko zaio. Orain nabarmen, azkeneko, Jose, 10. aurrera, gero eta gero denbora gehiago behar izan du, egur bakoitza mozteko. Baina egurren, behar pixken bat behar etorri dela, baina egurren kalidadiak hori gintzeok, Hau ez teke eurrobi aurreko, leheno eurrobi ebat izkik. Bai, 24 minutu, eta 33 segundo, txalo sartak, ikerrentzat, jendearen animo jurik ez du falta. Erritmoari eutxe egiten dugu, Jose? Bai, eusteze, baina 26 minutu nortxe sartuko dek. Oain joaldik egiten badimadu, 26 azik. 26 egitzen badu honan. Baina hori izan da gara, boltzatzen jogorra altu zet, oso, Bai, bere maksimotik, lan gaunda 95 du, 8 falta, eta hori, nire ustez, eta dakigultxoaren arabera, Jose, maksimo egun da 95 izan da, 10 faltan, hori izaten da, edo gorputzan ekaturik dagonean, edo bintzat errendimendurik onena, atera ezin denean hori gertatzen da. Hori. Bueno, bere marka honena ezarriko du, hori zabantzarik ez. 25 minutu terdi, orain txepaseak, dagoeneko lehenengo zai, bigarren erdia osatzeko, eskora handiarekin, Jotazio pixkat, Bai. Jotazio, hori ez, oain eman ditu niru golpioak hori alperriak hori. Eta lehen balantzako eskorra ere egin du. Ia Iker, hauxe, azkeneko egur erdia, 26 minututik, gora, joango da, 27tik bera, Jose, hauxe, azkeneko epaian, Iker Bizente, kanpoko aizkorarekin osatuko ote du? Ez, hartuko dek. Jotazio gaina eta obedi gaina hartutare. Bai, besteak beste, aizkora, harinago izaten delako, orain txelegu zuenekok, eman dio, erritmoa biziko du, eta adi Euskal Telebistako herri kiroltzaleok, ea zenbatean, geratzen duen kronoa Iker Bizentek, ez zigar, eurik honena izaten nahi. Hor, adarko eskor bat ere bai, hause hilara osatuko dio orain, zaplan aldetik zertzen jodu, hor bihurritu bat ere bai, ari bihurritura. Hau egur puntako ez da, Jose? Hori neuk ere badakik? Ez. 27 minutu azpitik, bai! Oraintxe! 26 minutu eta 56 segundo. Geuk kartutako, behin-behineko denbora, horixe, eta epaileak baieztatu diguna. 26 minutu eta 56 segundo. Pentsa, lehen, Trinitate plazan, 30 minutu eta 11 segunduan, pasa zituen, moztu zituen 14, Jose, 3 minutu eta 25 segundo gutxiago behar izan ditu lana osatzeko. Baina nik esan barbano, Trinitaten, nahi gaur egin esan geopeak esangoik, ez zata gustatu, aspaldin gustatu zuten guztia, gustatu zertakarrik egin esaten nahi belimenek. Eta Trinitaten inzun lana, gaurkoa baino handiko hobi esango nik inzun. Han besteak beste, aizkorak eta aldatu behar izaten da, laguntzailerik gabe aritzen da. Animatzeko ere inorez, beha bakarrikan, eta nik urdun askoak eta lehen esan dut, ez oaingo egoera honekin trenatzeko ere ez izango beha nahi duen bezala, eta baino gar pixkat lotuta ikusi du. Hori batetik, helburu hori lortu du, bere marka onenari, Jose, tarte eder bat kentzea, eta bestea ere bai, ez dezagun astu, gaurko saio honen, helburua, dirua biltzea, sosak batzea izen dela, zima elkartearentzat, koronavirusaren ikerketan, berriro esango dugu, lanean dabilen. Nafarroako zentro bat da, eta alde horretatik, Iker Bizentek, bixede horiek, ustarri berean, lotu nahi izan ditu. 200 lagun, gaur hemen, Nafarroa arenan, binaka, seri dituzte, baina, distantziak mantenduz, bikoteen artean, eta hortxe duzue, pantailan, zeuen ekarpena sosetan egin nahi baduzue, kontu zenbakia, eta gero, elfai.es web horrian, eta bizun bitartez ere, egin ditzakezue,
ekarpena. 26 minutu eta 56 segundo. Egurra zer ditu zaizu, Jose? Nik eurra hola oso ona esateko ez dit ikusi bat bierdaren. Hori lehen da bizikotik izan dit. Hasidan garadian, artean mantxo hasi izango de, golpe txikitin hasi izango de, baina geho eurrero, unak ikusten eta ez dik holako eurrak, hoi peino biak askotan erabizik, txapelketan bai. Nik arraituta nintxo pixkat gara eur klasio nola ekarri duen. Bazuen bildurra berak, Bildurra, baina probatuta, mazin etxie, baina hausten eurrik ez dit ikusi, oso honik ez dit ikusi. Badakigu, koronavirusa tarteko, mugikortasun arazoak denok izan ditugu, eta kinto realera, eta Frantziako erdialdeko basoetara joateko gogoz geratu da, lehen aipatu dizuegu, Iratiko burdintzoga izeneko, gunetik ekarri dituztela, egurrak, eta, Jose, ez dakit behar bezala nabarmendu ote dugun, koronavirus garaian, kirolari guztiek, eliteko kirolari guztiek izan dituzte arazoak, entrenamentuak egiteko. Guztiek baita, horretatik bizi direnak ere, profesionalak alegia. Ikerrek erresistentzia lan egiteko, arazoak izan ditu, ezin mendira joan, ezin erresistentzia bizikletan eta ezin atera, ibiltzera, Iruñean ere, hementxe gimnasialeku batean aritzen da, entrenamentutan, ezin Iruñera etorri, eta horrek, iruditzen zait, baldintzatu duela, horrek ere, gaurko Iker Bizenteren saioa. Hoitan lo bazakigu, hemen ze pasatzen da, hemen zaten da, bai etxien garko uneko makinakin, da ez da gizzer da gizer, baina ez, eskolai batek eta deportista batek kampuan entrenatuko berdik. Eskolai batek nik beti ala izan du gaituk, eta oike bai, eta nik uste kirolari guztia dana dela, kampua, kanpoko aiziekin entrenatu, etxien barrene entrenatu, beti esango ite desberdia dela. Horra! Irribarretxu asko, hane muruan mendiarazen ondoan, Iker Bizente, aurrera hane. Bueno, Iker, lehenik eta behin zorionak. Eskerrik asko. 26 minutu eta 56 segundo, esperotakoa edo zer moduz ikusi duzu zure burua? Bueno, esan, hor txibiltza espero nun ez, lan gorra da, azkarra sizkeo luz egiten da, bizkoa motela sizkeo baden seitun joaten da, eta esan nahiko ongi edo asmatut eta nahiko guztua. Amargarren egurrera arte kipitapa zure erritmoa jarriz joan zara gero pixka bate nekeak eragina izan du ezta? Bai, nik esango nuke lehendik bai ez, aurrenekoatan nahiko ongi abitu naiz, toperaren naiz abitu, baina, egia da baina petxuz da egunen ez dagoela ez da itzaki bat, baina hola da ez, eta pixka bat lan erdik aldea, pixka bat beteka etorri zaitu bai. Agian koronavirusaren eraginez, entrenamenduak egiteko ere arazoak izan dituz ezta? Bai, ez da egoeraiko ben entrenatzeko ez, baina, egia da, hasieran izan du nitula arazoak, eta hainbukara aldea, nahiko ongio ibilien izan entrenatzen, eta nahiko guztua. Egurrak eman dute zer esan nahi Iker ditu zaizkizu? Egurrak algen ditun nomenak bilatut ju, Irati alden, geixo mutxuko gineke izan du baginu, baina, hango eurrek harrio, eurrek esan nahiko ondizen eta pixka hietxik daude, baina, lehen esan duten aitzakik ez daude, indagoakin konforme eta aurra. Marka bakarrik ez gaur hemen bildu den jende piloa ere Iker eta antolatu den guztia ez da makala, ez da? Hoi da, ez, politxe da, azkenen, herrikirola ere, aurrean nola din, ikustea pozgarria da, guire, motivazio berezi ematen dio, ez? Eta, hola ikusita, oso guztua da berremendik aurrea ere, iten dien nolako gozek. Horitxe esatera nik joan, honek ere animatuko zaituela plazak beteta ikusi ditzakegunean berriro ere horrelako gauzak antolatzera? Bai, ni ez naiz persona bat geldi dagoena, ez? Konfinamentu hontane, hendun ginen bile bete, eta nik ez duen ere bure kirolari ikusten, eta hoi da nire bizi guztiko nahi izan dutena, eta hoi. Eta, nik holako gauzek antolatzeko, presnau. Eta hemen garrantzitu nahi Iker ekarpena, ez da? Bai, hoi da, ez, azkenen hoi zen helburu nagusia, eta nik uste, gauz polit bat atea dela, nik, alnuna aportatutela guzti honta, eta jende animature bai, nahi badu bizun bidez edo zimako web horrin donazioakin hortxe dagoela. Mila esker Iker gaur hemen izateagatik eta aurren arte. Bale, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko guri, eta eskerrik asko berari, Jose, herrikirolak dena behar duelako, eta horrelako aleginak, eta saiakerak, eta formatu berriak, eta bide
berriak urratzeko ahalegin guztiak behar ditugu. Dudik etzeuk, eta hau hasiera bat izan dudek, baina beste denban gehen, guetuk. Hasiera bat izan dudek, eta berre ondo segitzen dut, normalizatu, eta berre kirola mintzet berriz, hola guztukoa deun gauz bat, berre hasten gehan berriz normalitadian ikusten. Bueno, badirudi pixkanaka, Jose, hainbat eta hainbat kirol, esate baterako, eta gizartean erreferentzia den neurrian, futbola ere martxan da, Euskal Telebistan badakigu, pilotak, arraunak, zetarte duen, badirudi, pixkanaka, hori ere, normaltzen arila, eta horrekin lotuta, Jose, argitu dezagun, ekainaren 27 aurrera, eskolariak berriro ere, egitarri jeltzaileak, ezta? Bai, hien 28 ja azteko egetuk martxan da, normalidade pixkat aurrenetik kostako zaio pixkat, jendei gabeta bat eta beste, baina, handik aurrea normalizatzekean da normalaztekean. Eta, gainera, Jose, hemendik geure eginkizuna da, ardura eskatzea, jenderik gabe aipatu duzu, oraindik, ezin da garai batean bezala, plazetara joan, eta hause bizitzea tokatu zaigu, eta horrela beharko du. Guan txeran gora, geure kamarekin, eta hemendik, herri kirol tzalei, horixe, errespetatzeko neurri guztiak, iruditzen zait, uste dut, anek ondoan duela beste eskolari bat. Alaxe da, Ugaitz Mugertzarekin gaude, Ugaitz, hasi aurretik galdetzen genizuen zuen batean egingo du, nola egingo du, eta zuek eztabaidan aritu zarete? Bai, horri bilea pixkat ez, buruei bueltaka, egurrak asko kondizionatzeu lan onta, gu pixkat 26 minutuan ibiliko zala, 26, 27, 25, hortarte hortan ez, azkenian ofizio hontan egurrak asko kondizionatzeu da, gaur ere ikusi da hori ez. Zer moduz ikusi duzuzuk Ikerbera? Beha ondo ikusi da ez, fizikamente ondo ikusi da, hasita bukau ritmoei ondo utzio, hor batxetxo bat ematen da pasau doala, baina, deportista ondixea eta ondo jakin izan dugu sufritzen da aurreate dugu. Berri ona ere bada ez da aizkolaritza berriro ere bueltatzea? Bai hori da ez, azkenian hainbeste 3 bat hilabete geldi onge danok, plazaratzeik ez da izan, eta honek Ikerrementzate hasiera bat eman dio, eta aber hemendik aurrea animatzen denan azten den gauzia, eta berba. Zuen aldetik behintzat irrikitan zaudete plazara bueltatzeko eta hori bai jendea dagoenean, ez da? Ez baita gauza bera? Bai, hori da ez, azkenia jendie beste ikutu bat emateio, eta aurten itxura bat ementzat erakustalderik eta ez dakau, azkenia utxuta goz ez, batea beste ibiltzen. Baina, dagoenea utxu berkau, eta polik izikera txapelketa matau beste badakau, eta azten gen. Lehen Mikel Larrañagari galdetu diogu, erronkari baote duen edo desafiori baote duen, orain zuri galdetuko dizugu. Ez, printzipioz, egur esporten banakak hori dakau, hortxe alik eta lanik honen nahi, eta, printzipioz, geuren martxan segi. Ikerrek lehenengo pausua eman du azuek ere animatzen zareten. Bai, politxe izango zen ez, zehoz itxia, baina, Iker da, eta, gu geurea ez aldan hain, esatizutena, ez, guri hau ez erakustaldi eta txapelketa izatea, baina, aurten nola beharko. Eskerrik asko Ugaitz. Bale, zuei. Eskerrik asko, Ugaitz Mugertzari, eta, aipatu du, orain egur esporten lehiaketa, martxan jarriko dela, lehen Larrañagak esan du nahikoa. Apustuari, ez dizkio ateak itxi, Jose, eta gogotxua saldu da. Ez dizkik itxi, baina ez te garrat gara, ez te guain. Oan txapelketa hau azte gu pixkat eta horrekin da bat da beste, baina nik uste urtien azken alte urtien aurrena alde arte bintzet apostuik ez dara izango gara jara ez tegoan, baina udaren erdi apostu behitiko gara egizituk. Badugu hemen lankideok beste protagonista bat, Eneko Tainorekin gaude, zer iruditu zaizu gaurkoa? Ez azkenin lan politia indu. Eurre guzti behai guztien aino fuerte xertentza eskoela, barrotik enda bastante eus amatzen, eus xamara zila eta arbei batu eta ertentza esko eta hor azkenin hola jutzen marka eta denbora jartzea horrek asko zehatzeu ez da ustez behai, baina nahizun aino hor gortxo ertentza eskoela eta hor pixkat juntza jola denbora pixkat. Orain esan dezakegu hasi aurretik 25, 26 minutu, 27 ere ipatu duzu ez, zer iruditu zaizu 26 minutu eta 46 segundoko marka? Ez, azkenin marka hon bada, azkenin ondo mostitu eurek eman berrego barunda pixkat zehazin da horrek azkenin pixkat zehain dio ez. Eure pixkat hori zizien bazan baina otoz azpira jetxiko litzeke, baina eure pixkat barotik enda tentxo antzia zan da lana oso nahi du. Amaieran agian nekean nabari zen, ezta? Ez azkenin hola atzen bere ritmo baten aurrenetik normala da, azkenin amalauaren ganerdio betetzi eta azkenin ritmo oso fuerti junda. Azkenin beteta buka bertzun ez, azkenin bete arte jo bertzun, da behak joun da azkenin betein da, baina hori normal bada.
Niko, eta noiz ikusko zaituztegu zuek berriro plazan? Bueno, ez goin, bengoa egin aztan txapelketa horren hasiko oin inoren otazazpin aztie batzuk, eta nik ailen 11 dauket, eta, bueno, areako pixkenaka, eta gero ja Donostirago eta pixke behira, bueno, egia pixkenaka, eta berze azte egin gauzak moitzen da normalizatzen. Eta nola ari zarete prestaketa horiek egiten? Bueno, soin arte pixkete asunto honen, konfinamento asunto honen egin da geldixan marra ongea, zikin zan da ez genek egun, da, bueno, pixkete txinda hiligea, txiko gimnasia egiten, eta ez bizitan da mendilen da, entrenamentu eta ez tartin da, ja pixke ba, normalia etorita ja, entrenamentu normalo hazia, ja, normala egia, eta hemendik atzea, ja, pitzatzen normalia egin hasi eta normal jungo dela. Eskerrik asko Eneko, ea lehenbailen ikusten zaituztegun. Eta eskerrik asko zuri ere, Ane, gaur, bueno, karrizketak egitearen. Bueno, 26 minutu eta 56 segundo horixe, gaur Iker Bizenteren denbora, momentu horretantxe, geratu du kronoa, hori batetik eta bestetik, bere helburu solidario elkartasunezko horretan ere, aurrera pauso handia, Otsagabikoak egin duena. Jose Etxebeste, eskatu behar dizut, gaur ikusi dugunari buruzko balorazioa? Bueno, balorazio lehen esan digu ez, eta nik uste beha guztu galditu dela esan dik, eta beha guztu galditu lehema da, balitu hoixedek ez. Baina nik esan banu lana oso ona indik, eur klasionak egiteko nik esango nikik lana oso ona indula, eta beha guztu galditu dela, eta balitu nahan hoixedek. Bueno, bera gustora geratu hemen da, horrela esan dugu, Jose Etxebestek, ane murua mendiaraz, zeiru ditu gaurko gure nolabaiteko estrenaldi hau? Gure oso gustora Ibon, azkenean ibilbide honetan normaltasun berrian lehenengo urratsa eman dugu, ea hemendik aurrera emankizun gehiago ematen ditugun zuzenean gut desiatzen gaudeta entzuleoi eta ikusleoi guztia kontatzeko. Eskerrik asko bioi, Ane Jose eta Ane eta zuei ere bai, Euskal Telebistako herri kiroltzaleok gaur hortxe egotearen. Hasieran esan dugu, egun historikoa behar baditza, potoloegia, lodiegia irudituko zaizue, baina berriro ere, bueltan gara, zuzenean Euskal Telebistan. Ez ahaztu, orain, jarraian, Iker Bizenterekin, grabaturiko, ordula ordeneko, elkarrizketa benetan, mardula eta interesgarria ikusteko modua izango duzue. Eskerrik asko, gaur jarritako, arretagatik, eta Iruñatik, Nafarroa, Arenatik, ondo izan eta nahi duzuen arte. Aio!